Bi areto, bi ikuspuntu. Batean, oposizioko talde guztiak abortuaren alde. Metro batzuk eskazera, Ernest Lluch aretoan, bizitzaren defentsaren lelopean. Fomentar el aborto y considerarlo como un derecho es impulsar un fracaso social, una forma de violencia que nos perjudica a las mujeres. PP eta UPNeko solamente hay unas 50 personas. 50 lagun, gehienak gizonak. Todos son hombres. Bera eta beste 200 lagun, paraleloan Gallardonen legeari ezeskoa ematen. EAJ Amaiur edota geroa bai. Ez dela beharrezkoa, ez duela inongo onbiderik ekartzen dagoen legeari. Emakume bezala benetan irainduak eta mesprezatuak sentitzen garelako datorren lege honekin. Horri izan dira. Parlamentuan Euskaditik Emakunde. Ezin dugu onartu atzera pausurik emakumeen eskubideen inguruan, ez? Haurdunaldia etetea emakumearen eskubidea dela defendatzeko. Ez batera, ez bestera urre ikusita zegoen, baina azkenean legea sinatuko duen ministroa ez da Kongresutik agertu, ez da Espainiako gobernuko ordezkaririk ere.